Kaixo lagunok, gaur egurrezko puzle hau egingo dugu. Kasu honetan, zeren puzlea da? Zenbakiena primeran hemen dugu 0, bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, sortzi eta bederatzi, ezta? 0 zenbakian ez dugu ezebez, bat zenbakian dugu barita bat, bi sagar ditugu bi zenbakian, bat, bi, iru igel, bat, bi, iru, lau zuaitz, bat, bi, iru, lau, bost pilota, bat, bi, iru, lau, bost, eta zeitzakur, ai, ene, arna zabarik geratzen ari naz, jarraitzen dugu, bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi zozki, bi, lau, zei, sortzi, atarkin eta bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, sortzi eta bederatzi eraztun, ez da? Bueno, eta gure fitzak non dauz? Hemen dauz, zabalduko dugu, aterako ditugu, eta kokatzen jungo gara. Hau, zein da? 0, osondo. Hau, iru, primeran. 7, osondo. Bi, primeran egiten ari zarete, 5, oso ondo, 6, edo 9, ezta, zein izango da, frogatuko dugu, 6, oso ondo, 4 zenbakia, 8, hau zein da, 1, oso ondo, eta azkenik, zein da, holan, edo holan. Zein falta zaigu? 9, ezta? 9 borobila goian eta makiltzoa behean dauka, ezta? 9. Honamen gure zenbakiak, orduan esan dugu direla 0, bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, sortzi eta 9. Edo, alderantziz esan da, badakizue, esan irekin. 9, sortzi, zazpi, zei, bost, lau, iru, bi, bat, 0. Denbora bukatu zaigu. Bueno, lagunok, badakizue, primeran pasatzeko, jarraituko balazako bideoak. Agur!